Gaur eduki dugu azokako lehenengo eguna eta benetan gogoz egon gara lehenengo egun hau etortzeko, hainbeste hilabetetako antolaketa lanak eta gero. Eta oso pozik gaude, egun jentetsua dabil izaten, inaugurazio ekitaldia ere eguerdiko 12etan izan dugu, dena ederto joan da eta oso pozik gaude, giro ederra dukago eta dena da pentsatutako moduan. Aurtengo azokako zenbaki edo titularrak dira 200 eta 60 stand inguru ditugula landako gunean montatuta, landako gunea bete-betegi daukagula. 950 eta 50 nobedadetik gora aurkezten direla, 2023an argitaratutako lanei buruz gabiltza, horietako asko azokarako argitaratzen direnak dira. Eta egitarauari dagokionez, nobedade guzti horietatik 267 bat aurkezpen egingo ditugu 5 egunetan. Azkenengo urteetan ilustrazioak eta komikiek indar handia hartu dute. Komikien kasuan azkenengo 20 urteetan ikaragarri handitu da euskara sortzen diren komikei buruz ari naiz, ekoizpena ikaragarri handitu da eta jendeak ondo hartzen dituen seinale da hori, ezta? Orduan aurten hori ikusgarri egin nahi izan dugu eta komikia argitaratzen duten argitaletxe batzuk ez guztiak, baina batzuk elkarren ondoan jarri ditugu. Bisitariak eroso bisitatu ditzen eta handi pasatzen denean ikusi desan hemen daude komikiak, ezta, edo komiki gehienak. Eta baloratuko dugu azoka amaitzen denean, baina uste dugu erronka polita dela hori ere. Aurtengo azoka honetan nabarmenduko genuke batetik aniztasuna edo, ezta? Katalogoa bisitatzen duen edonork ikusiko du, hemen aurkezten diren lanak denetarikoak direla. Eta hori da azpimarratzen ari garen kontuetako bat, ezta? Zein zabala, anitza den Euskal Herriko kultur ekoizpena. Eta gero bestetik gaztetasuna, ez sortzaile berriak kultur munduan sartzen dabiltzalako eta indarrez sartzen gainera. Baita ere, dei berezia egiten ari garelako gazteei azokara urreratu eta azoka eurena egin ezaten eta benetan erantzun ona jasotzen ari garelako lehenengo gunean ikusten ari garen ez behintzat. Guk arreta berezia jartzen dugu publiko gazteenarengan transmisioak arduratu egiten gaituelako. Badakigu Euskal Herrian transmisioarekin arduratuta dagoen erakunde bakarra eskarela, jende asko ari da horren inguruan lanean, baina arduratzen gaitu kulturgintza badituelako etorkizuneko erronka asko, horietako bat demografia da, atzetik datozenak gutxiago dira, mundua daukate klik batera eta ikusteko dago zein kultura autu egingo duten, ezta? Eta gu euskal kulturan hasi eta bizi izan garenok nahi dugu hori geroratzea eta testigu eskura ematea eta horretarako jartzen dugu arreta gazteenengan. Kultura eta hizkuntza bereiztu ezin diren kontu bi direla esango nuke nik, ezta? Gainera aipatzen denean Euskal Herriko kulturgintzak badituela erronka batzuk eta egiturazko zailtasun batzuk, horietako bat eta nabarmena esango nuke dela hartzaile kopuru murritza edo. Eta hori segurazki lotuta egongo da euskararen egoerarekin. Gero eta euskara gehiago ezagutzen dugu, edo gero eta jende gehiago ezagutzen du euskara, baina erabilerak ez du gora egiten, eta erabilera diodanean da erabilera gure bizitzako esparru guztietan, eta kultur autuak edo arteak kontsumintzarako hortuan egiten diren autuak ere hor sartzen ditut. Durangoko azoka nuke esango nik termometroa denik, nik esango nuke gehiago dela nahi baten edo berez existitzen den indar baten agerraldi bat. Baina gero badakigu egunerokoa bestelakoa dela. Guk azoka bat antolatzen dugu eta alde positiboa nabarmentzea tokatzen zaigu eta esan behar dut euskal kulturgintza anitza izateaz gain, ugaria dela eta kalitatezkoa ere badela. Hemen aurkezten diren nobedadek erakusten dute hori, ezta? Aurten online dendarik ez dugu jarri, 3 urte zeuki dugu martxan, 2020an lehenengoz, osasun larrialdi betean eta ezinbestekoa zen neurria hartu zen, ondo hartutakoa. Hurrengo urtebietan ere mantendu eginda, iaz ikusi genuen ostera egoera normalizatu baten erabilera etzela hainbestekoa eta gure apustua aurrez aurreko azokarena denez, erabaki dugu momentuz online denda ari leihoa ixtea. Leiho ixteak ez du esan nahi atea ixten zaionik, hor dago, tresna, eta zain egongo gara, etorkizunean behar izan berriak sortzen badira, online denda hori berriz hartzeko.
baina momentuz aurrez aurreko azoka baten aldeko apustu egin dugu. Ez dugulako uste azoka salmentaleku bat dela bakarrik, pentsatzen dugulako azoka sortzaileak eta sormen lanak deskubritu eta ezagutzeko tokia dela, hainbat aurkezpen egiten dira azokan eta nahi dugu jendea bertara etortzea, erakusmaiak bisitatzea eta aurkezpenetara joatea. Lehenengo eguna amaitzeko ordu batzuk falta dira, oraindik beste 4 egun luze ditugu aurretik. Egun guztiak dira ezberdinak Durangoko azokan, hori ere esan egin behar da, egitaro ezberdina da egunero. Orduan, nik kulturzalei eta euskaltzalei gonbita egingo nieke Durangoko azokako webgunean sartu, beren aukeraketa egin, eta egun baten ez bada 2 edo 3 etorri daitezen Durangora, zain egongo gara eta.